Kaixo eta ongi etorri beste astebetez zu kirolarira. Gaurko saio hasteko gure artean oihartzun handiegirik ez duen kirol bat hautatu dugu. Taekwondoa. Elaia Torrontegi plentziarra da gure protagonista. Herri Torrontegi motogidari mitikoaren loba. Elaiak ordea motoa baino taekwondoa nahiago zuen. 3 aldiz izan da Espainiako txapeldun eta aurtengo erronka nagusia maiatzean Korean jokatuko den mundiala du. Madrilera joan behar izan zuen taekwondoan aurrera egiteko, baina tarteka etxera ere etortzen da. Gu Plentziako hondartzan izan ginen berarekin. Elaiaren ametsa beti izan da honetaz bizi ahal izatea edo honetaz gozatu ahal izatea, eta hori eskerrak lortzen ari naiz, ez? Azkenean niretzako gauza politena zen nire kirola bizi ahal izatea, bizitzen ari naizen moduan, eta hori lortzen dabil. Baina egia da, errendimendu moduan edo marka moduan, olimpiadak, mundialak badira garrantzitsuak, eta olimpiadak ni uste dut kirolari baten ametsa dirala, ez? Edozein kirolarien ametsa. Aitak afizio handia zeukan, aurko egunetan asko ikusten ziren arte martzialetako pelikulak eta aitak eta amari ideia ona iruditzen zitzaien neska bat izan da eta defentsa pertsonaleko historiak ikastia, eta nebarekin hasi nintzen txikitatik 8 urterekin. Ni uste dut hasieratik izan nintzala oso disiplinatua, ez? Eta entrenatzeko goguakin juten nintzala beti. Eta niri hori esaten dezpiena zen, benetan gogoak jartzen nebazala gauzak egiterakoan, eta kemena ematen nuela entrenoa eta konpetidu, ez? Madrilera joan ginenetik planteatu genuen kirolari moduan bizitzea. Egia da gu moduko kirolak ez daukatela indarra handirik edo ez dakitzelan esan, ez? Hedabideetan gutxi ikusten gara, ez? Orduan honetaz bizitzea oso zaila da, baina bai egiten duguna da Madrilera joan ginenetik kirolari moduan bizi, ez? Egunero bi entreno, kirolera dedikatua, eta guztia da taekwondoaren inguruan, bizitza guztia moldatzen duzu taekwondoaren inguruan. Herritik irten behar duzu, familiatik aldendu behar zara, lagunak hemen uzten dituzu baita, eta gogorra da, gehien bat hasierako urteetan, ez? Urtea, hondartza, mendia, Euskal Herria bai. Orain dela 2 urteko mundiala osta geratu ginen zilar pasera sartzeko, eta geratu ginen erderaz esaten dena con la miel en los labios. Orduan gure helburua izango litzateke aurten pauso txiki hori lortzea, ez? Egia da gu lan handia egiten ari garela, esperientzia hartzen ari garela, azken urteotako esperientzia handia dituguzela, eta gogotsu goaz txapita hori hartzeko.
kirolari minoritarioak edo gu moduko kirolek horre dauki, ez dozu gero bizitzeko moduan ez dutzu ematen. Bueno, nire ikasketak egin basan, kirolaren inguruan eta kirolaren inguruan jarraitu nahi dut bizitzen. Ezin badut tatami barruan, tatami kanpoan, baina alden moduan binkulatua edo jarraitu nahi dut kirolarekin bueltaka.